Nafarroko odol eta ehun bankuak dei egin die herritarrei dohaintzak egiteko, erreserbak uda baino lehen handitu ahal izateko, ospitaletako eskaerak gora egin baitu. Oraingo honetan, ARH positibo eta ORH positibo taldetako emailei dei berexia egin zaie odola ematera joan daitezen. Aurretik hitzordu eskatuz. Kontzientziak lasaitzeko balioz duten horriak dira, gordintasun osoz izu frankista hurbiletik bizi izan zuten pertsonen hizkera argi eta zuzenean, etzai bihurtutako arerio politikoaren gizatasunak eza nabarmentzea da, gizatasunik gabe muturreko bortizkeriaz eta ankerkeriaz tratatu zitekeena. Testigantza horiek nola izan ziteken galdetzen digute. Nola izan ziteken gizar desberdintasunen eta gatazken ondorioz tirabira logikoekin biza izan ziren komunitateetan indarkeriazko, krimenezko, lapurretazko eta auzokiren aurkako humilazioko espiral izugarri hura piztu izana. Gaur aurkezten ditugun bi liburu hauek errealitatea dira ere haien laguntza ekonomikoarengatik, ez? Esan da, obraren garrantziaren ezaugarri nagusienak, ez? Obra aitzindari baten aurrean gaude, estatuan parekorik ez daukana, hemen jasotzen den informazioaren bilketa 1973 urtean hasten da, diktaduran bertan, duela 47 urte, eta 1983an bukatu. Jasotzen den informazio kopurua ere izugarria da, biztan da, aurreko bi aleak eta orain eskutartean ditugun beste bi hauek. Gaur egun, 36ko errepresioaren inguruan hainbeste eta hainbeste ikerketa egin eta gero, tamaina honetako obrarik ez dugu oraindik Nafarroan.